Euskal Zirkuaren katalogoaz egingo deutzuegu. Berba aurreko barikuan aurkeztu zan, Leioan egunotan egindan umore azokaren barruan egin zan aurkezpena. Euskal Zirku Alkarteak egindako katalogoa da honakoa eta lehenengoa da labe esan behar dugu. Katalogoaren ganekoak jakiteko Koldo Arakistain gonbidatu dugu gurera. Koldo, egunon? Kaixo, egunon. Zer moduz, zelan joan zan aurkezpena aurreko barikuan? Oso ondo. Egia esan, elkarteak egindako lan guztia publikoaren aurrean eta gainera umore aztekoako markoan aurkezteko, Leioako bertako alkatea eta Eusko Jaurlaritzako ordezkariak bertan izan zian, así que oso gustora. Euskal Zirkuaren lehenengo katalogoa da aurkeztu dozuena. Koldo, honen behar izana egoan? Bai, egia esan azkenean, kulturaren sektorea igual ez da beste batzuk bezain ezaguna, eta, gaude Euskal Herrian konpainia pila bat, kalean emanaldiak egiten ibiltzen geranak, eta, katalogo honi esker Euskal Komunitateko 28 bat konpainia, eta 12 zirku eskola ezberdinen, lagintxo bat edo, behintzat, liburuska batean labur bilduta jendearen eskuragarri jartzeko asmoa bete da. Helburu nagusia beraz, hori izango litzateke ez da, zirkuaren egoeraren barri edo errealidadearen barri emotea bertan? Hori da, azkenean horrelako jaialdiak edo feriak egiten direnean, kanpoko ordezkari asko izaten da, programatzaileak eta banatzaileak esaterako, eta beraiei eskura ematea hemen mundu horretan daukagun merkatuaren berri dena liburuska batean, errazten die gauza eta ikusgarritasuna emateko guretzat ere erraminta edo tresna egokia da, ez? Eta hori izan pixka bat helburua. Eta zelakoa da, zelango katalogoa egin dozue? Katalogo honetan biltzen dira Euskal Herrian zirkuan inguruan dauden 28 konpainia ezberdin eta 12 espazio lehen esan da bezala, eta bakoitzak ditun ikuskizunen argazkitxo bat, sinopsia, iraupena, eta horrelako ingurune honetan emanaldiak lotzeko eta lortzeko beharrezkoak dian datu guztiak biltzen dira, liburuskatxo batean, kolorez imprimatuta, eta errazteko oso gustora gelitu geran lan bada, 28 konpainia eta 12 zirku eskola agertzen dira, esan dozun modura. Euskal Zirkuaren osasun onaren erakusle dira? Nik esango nuke zirkua Euskal Herrian gorakadan dago azken aldian, eta, konpainiak eta emanaldiak eta aktuazio ez gain, eskolek duten gaur egungo harrera gizartean txalogarria da, ez? Beste belaunaldi bateko jendeak kanpora joateko beharra izan genuen zirkua ikastera, hemen etzelako aukerarik, eta gaur egun 12 espazio eta eskola egotea Euskal Herrian nik uste dut oso esanguratsua dela, orokorrean ez gera lurralde oso handia, eta, provintzia guztietan eukitzea zirkua non ikasi, non landu eta non internatu, uste bai dela zirkuak duen osasunaren erakusgarri, ez? Eta zirkusaleak bebagara, Euskaldunok? Bai, nik esango nuke zirkuaz asko gozatzen dugula, zirkua gustoko izateaz gain eskertzen dugula, gainera euskarazko zirku bat egoteaz, zirkua askotan lotu da beti karpari eta beti atzerriko hizkuntzan jasotzen genuen zerbait izan zen, eta batzuk, zirku emanaldiak izan daitezke euskeraz, izan daitezke gazteleraz, izan daitezke zein hizkuntzan edo, zein hizkuntza ez gormutuena, baizik eta gorputzaren hizkuntzan edo hizkuntzarik gabeko universalean, baina nik uste dut publiko oso ona eta oso eskertua gerala euskal publikoa. Umore azokan behi izan dira, ez da? Zirku emonaldiak egunotan? Bai, zirku, dantza, antzerki eta danetik elkartzen da ekosistema txiki horretan, azkenean esan dugun bezala feria bada, baina, festa handi bada ere, ez? Kalean ospatzen den festa bat, poltsiko guztientzat eskuragarri dagona, eta, askotan umoretik pila bat izaten duena. Katalogoa orain, imaginetan dut, jaialdi, antzoki eta udalen esku itxiko dozuela, ez?
Bai, pixka bat helburua hori da, azkenean programazioa errazteko, jaialdiak, feriak, udalak, eta interesa daukan edo hori luzatu altiogu katalogo bat, eta bertan hemen egiten dugun lanaren laburpen bat izan dezakete, formatu oso txukunean, ikusteko oso erraza, eta, gaur egun konpainia bakoitza eskaintzen ari den emanaldien laburpentxo batekin edo, normalean gustatzen zaigu gai ezberdinak jorratzea, eta entretenimendu gutxa izaten, zenbait terapia bezala ere balio du, gu mugitzen gaituzten gaiak jartzen ditugulako plazan, eta helburua pixka bat hori izan da, sektore honetan lan egiten duen esparru desberdinetako kideei erraztea lan hori. Koldo, aipatu dozu paperean atara dozuela, katalogo digitala be sortu dozue? Azken aldean oso garrantzitsua da papereko bat gain digitalki ere eukitzea, eta azken urtetan lan bat eginda Euskal Herriko konpainia ezberdinak saretzen, elkarte hau sortu zen okerrezpanago 2018an, eta 2018tik ona asko hitz egin duguna da web horri aldean egotea, azkenean fizikoki paperean emateaz gain, pasarean egotea zelako garrantzitsua den denen eskura egoteko, eta horretan ere egin da lana. Egia esan, bizi dugun aroan eta ekologiari begiratuz, horrelako ferietara eskuan eramateko zerbait oinarri bezala oso ondo dago, baina sarean egotea ezinbestekoa da gaur egun. Eta katalogoa bera handitu ahala be, ez dakite paperean zenbatero kaleratzeko asmoa daukazuen? Hori egia esan, oraingoan paperekoa egiteko korrika eta pertsaka ibili gara, zena egenuen, orain datoz, oraintxe izan duzun umore azoka, edo Gasteizen izango da Kaldearte kainaren hasieran, kalealdia Bilbon, eta horrelako zirkuko eta sektoreko jende asko elkartzen denerako paperezko baten beharra ikusi da, baina esan dugu bezala eskoletan ikasle asko daude, eta espero dugu ondorengo belaunaldien, la bekada edo laizte retortzea eta katalogoa handitu ahal izateko zenbatero egingo dugun oraindik ez da adostu, egia esan sarekoa erresago izango da eguneratzen esku horrietan azkenean imprimatzen direlako hainbat eta haiek bukatu arte, igual berriak egiteko beharrik ez dago, baina espero dezagun berritu behar baldin bada eta zartuta geratuko bada oraintxe egin duguna ondorengo belaunaldien oparotasunagatik izan da dira, Holan izan daitela, Koldo. Eskerrik asko, Bizkaia Irratian parte hartzearren. Ondo jarraitu. Mila esker zuei aukeratxo ematearren hemen ere gure lanbidearen aldarri egin alizateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Bioi, Rosi, Zuribe, eskerrik asko, eta gero